bat oso kuriosoa, nola pelikula grabatzen nahi nintzenean, iparraldeko aktore batekin egiten nuen lan, eta iparraldeko aktore honekin bakarrik euskeraz hitz egin nezakeen. Ze berak frantsesez eta euskeraz zekien, eta nik gazteleraz eta euskeraz. Eta nire frantsesa oso txarra da. Orduan hor konturatu nintzen, euskararen balioaz komunikatzeko, benetan bata bestearekin ulertzeko, ez? Orduan hori iruditzen zait oso izan zen orain dela 2 urte, eta oso arrazoi polita izan zen euskara jakiteko. Eta gero bigarrena, nik uste dut hizkuntz bakoitzak gauza asko ekartzen dituela berarekin, ez? Emozio asko, sentsazio asko, ez dakit, badago gure kulturaren parte bat, ez? Eta gure izakeraren parte bat dago hor, eta ez da berdina itzulitako gauzak irakurtzea edo berezko eta jatorrizko hizkuntzan entzutea, euskarazko abestiak irakurtzea, liburuak, antzerki obra bat ikustea, ez? Ze hizkuntza ez da bakarrik hizkuntza komunikatzeko, baizik eta sortzeko material bat, ez? Esango nuke.